Ei, lagunak, hemen txenago. Pilotua prest, kaskoa prest, bakarrik gauza bat falta zait. Benetako autoa. Honekin jai daukat. Baina lasai, gure gaurko gonbidatuak egingo didate automobila, bai, automobila. Adi. Kaixo lagunak, eguerdion, eta haupa irati, eta haupa iker, ze, automobilak arri aldezue? Esan sartzen. Esan sartzen? Ez. Bekatxi, lamar. Zuek dituzue Racing da Formula bateko autoak, ez da? Bai, hoi da. Ta zuek ikasleen artean dituzue, edo irakaslek esku asko sartzeue? Gure kasuan gokite ditugu. Zuek dituzue, hasieratik bukaeraino? Bai, dana. Bekatxi, lamar. Eta hori ze... Lana hundila izan behar du, ez da? Bai, ordu asko. Ordu asko. Bai. Urtiak eta dana igual, ez da? Batzutan. Urte bat daukagu egiteko, osake... Hasieratik bukaeraino? Bai. Katxi, eta zer gida bihar da hori eramateko? Kotxeko normala. Kotxeko karneta? Bai. Bai, Eta sukaldatzeko karneta karri aldezu gaur. Bueno. Zakigu. Zemuz moldatzen zate sukaldian? Ondo. Saiatzen gara, bai. A ber, nik uste kotxe batiteko kapazalin bazate, zehose risoto bat ingo dugu elkarrekin, ez da? Sapuana, ez da? A ber, zeateatzen da. Ba, nik eakutziko joet behaiei risotua sapuan egiten, eta ea zuek eakuste digu zuen kotxe bat iten. Uste zaila izango ala, baino, eakutziko digu. Bueno, bikote, eta laguna, garatuko izuet pausuz, nondik nire biliko gehan, risota egiteko garaian, eta gero txirla batzuk marinen ingotugu laguntzeko, ados? Risotu egiteko, ingo deuna da, arraia garbitu, lauki txikitanin, salteatu, eta alde baten utzi, gio bukaeran sartzeko. Gio, ingo deuna da pusketa horiek, ardo gozuan jarriko ditugu pixka marinatzen, goxotasuna emateko. Bestalde, ingo deuna da, sartai hortan bertan, ingo deu, bai tipulatxak goxatu, ondo, ingo dituguna da, ardo pixka bota, atea eta birrindu. Eta gio puretxo hori ere bai, arrozai gaituko jau. Hoi gutxi balitz, baita ere ingo ditugu armendu lauek tostatu, eta perexil pixkatekin majauain. Eta baita ere horrekin gau gure arroza aberaztu. Hau behan duxio botako jau. Arroza martxan jarriko dugu xuku hortan, gio botako ditugu armendolak, baita ere esan deun tipulatxak, eta bukaeran iainin da daunian, orduan bai, botako dugu arraia, bale? Eta lagungarri ingo jau batxirla batzuk marinera erara. Marinera iteko ingo deuna da, batzuia garbitu, batzuia txiki-txikiin, eta gero ingo dugu hori oliotan goxatu pixkat, txirlak berta bota, ardo zuri tanto botako jau errezago irikitzeko, eta perexil pixkate bai botako jau bertan, eta gero plateran elkarrekin ateako ditugu. Ados? Pinta ona. Itxura ona? Bale. Itxasoko itxaski eta arraizaliak zate orduan, ez da? Bai. Ondo emango gea. Bueno, ningotena da, arraia garbitu, eta ontzen jarriko eta mentxe pixkat. Eta beste aldein berdeuna da, tipulatxauek, zuritu eta txikiin, bale? Eta baita ere, biharko ditut emendikan, perexil osto desente, zatikan biharko ditut, manjaua iteko, eta baita ere gio hemen txirlei botatzeko, bale? Perfecto. Dana ez, baina txekia tolako batzuk hartu, Iker. Bai. Eta ostotxokatea eta makillak endungo ditugu, bale? Perfecto. Venga, hoi zuen kontu. Bueno, hemen jartzen bezala, teknun Racing. Zer da zehazki hoi? Gugea unibertsitateko talde bat, eskolaz kanpoko, unibertsitatez kanpoko aktibidadea atiteu, da urtean zehar, kotxe bat, Formula 1ko kotxe txiki bat, diseinatu dara ikitze dugu, ikaslean artean. Orduan, nik ulertzeko. Ikasliak zeate, baina aparte hau ikaskuntzatik kanpo egiten dezue beste arlo baten, edo... Horia, ez da extraeskolar bat bezalako bat, baizik eta da, aktibidade opzional bat, klasetik kanpo, eta orduan, oaintxe bertan gaude
30 ikasle gutxo gara eta azkenean da zerotikan, departamentu desberdinetan gaude banatuta, juten geha bai aerodinamika, bai suspensioa, bai azkenean kotxe elektrikoa dana, elektronika, motorrak, gauza asko, bale? Osa, kotxeak elektronikoak dira? Intitu zuena? Kotxea elektrikoa da. Bai, Orduan, guk, bateriak ez ditugu egiten, baino, bateriak kentzen ez dairati, beste guzti dana guk egiten dugu, bai. Burnilare baina fundizioa, pneumatikok eta horiek lortuko dituzuen. Bueno, pneumatikoak, bai, eroste ditugu ere, bai. Baina ebiz, txasisa, zuek diseinatzen dezuetain? Bai, guk diseinatuta da, eta karbono zuntzan egina dago. Eta orduan guk, bai, karbono fibra eroste dugu, baina gero, zuek egiten montaia eta guk egiten dugu, bai, moldea eta hori dana. Eta zuek zea izate ikasten eta nun zaudete, ze unibertsitatetan? Teknunen gaude, hemen Donostin, Nafarroako Unibertsitateko ingenieritza eskola da. Eta nik lehen urtean bukatu nun ingenieritza... Bai. Lehen urtean bukatu nun ingenieritza mekanikoa, eta aurten ingenieritza industrialeko masterrian hasiko naiz. Ni antzeko parezido, ni ingenieri mekanikoa naiz, eta aurreko urtean bukatu nun, eta orain aberi naiz industrial ingenieritza masterra egiten. Horren pixka da, formazioa ez bukatzeko. Nire arrebak ikasizune bai, ingenieritza mekanikoa. Bai. Baina beak arrasaten ikasizun ez hemen Donostin uste arrasaten izun. Bai, Mondragonen. Bai, Mondragonen. Gero telemetria ikasizun eta motokarreretan inbilizan hor motokarrera kontrolatzen alde batetik bestea. Bai. Guen bodegan dago, bakizu, bizitzak multak ematitu eta... Igual ez zitzaion kotxe honatea, Txakolina hoi ez da? Ala, emateu. Guretzako bai bentsat, kotxiak askarri biltzeko gaztetan gustatzen zitzaigu, baina guain ez hainbeste. Bueno, eta hau guztia, prepatze zue, kotxe egite zue, eta zertako egite zue, noa jute zate kotxe horrekin? Gero zuek ibiltzen zate, zuen artean edo zeite zuen? Udaran izatea lehiaketak, eta mundu osoko unibertsitateak hartze parte, eta mundu osoan zehar daude lehiaketa hauek. Gure kasuan, aurten egon geha Holandan, TT zirkuiten, eta ere bai Montbelon hemen Bartzelonan, eta Bartzelonan oso postu hona lortu egia esan. Ekipoko historiko lehenengo aldiz podioa igo geha. Benetan, baina kontau, baina zuek kotxe hori gidatu dite zuen lasterketetan orduan? Montbelon ibilizate? Lasterketak ez dia Formula 1ko lasterketak bezalakoak. Azkenean dia proba ezberdina, badaude proba estatikoak, bai proba dinamikoak. Orduan, eta proba bakoitzak ez da, puntuazio bat dauka, azkenean orokorrean puntu gehien dituenak irabazten du. Orduan, guk adibidez, guk eta danak egite ditu proba dinamikoak direla politak ez da. Laudia, orduan, lehenengoa da skidpad, deitzen dana. Nola, skidpad? Da, sortzi bat bezalakoa, bi errotonda batea, orduan, bertan ikusten da, ea kotxea zein azkar juten den, kurbetan, ez da? Gero, badago beste bat dela acceleration, dela azelerazioa, orduan, 75 metroko zuzen batean. Bai, de 0 a 100 hori esatean hori, ez da? Bai, más que de 0 a 100 da, 75ko... Velocidadea zen iztean azkarrago. Hori da, azkarren. Bai, segundu gutxien iteizunak. Eta gero, falta dian biak, lehenengoa da autocross eta endurance. Orduan, autocross da, Formula 1 bezala egiten dara... Vuelta rapida. Bai, la quali ez, ikusteko buelta batean zein den kotxe azkarrena, eta horrekin gero sortzen da parrilla moduko bat, konpetitzeko endurancea. Da, 22 kilometroko proba bat, zirkuito bat, eta bertan ikusten da erresistentzia, ez da? Zure kotxe elektrikoak daukan kapazidadea, eta diseinatu duzu bateria. Baina hor ikusten detena da, adibidez, gidari honak behar dituzuela, bai, ez da? Batez, 0-tik 75 iristeko hor zuzen izango, hor igual ez daka... Hor gutxien pixatzeuna. Gutxien pixatzeuna, bale. Eta zuen 30 pertsonako talde hortatikan sortzen dira gidari guztik eta eramaten duena, edo kanpotarrak aldute ibili edo? Dakau, FSG Rules deitze zaiona, dala normatiba FIA. Horrizkuntza berri bat ikasi berdare bai, ez da? Dena inglesez itea, internazionala denaz, dena inglesez. Orduan, akau Formula 1
iguala, fia bezala. Bai. Orduan, hor, dazkau azalpen guztiak kotxea eraikitzeko orduan, eta derrigorrez gidariak ekipoko norbait egizan berdu. Bai. Eta hor adibidez, zenbat unibertsitateko zeinen aurka hartzen dezue? Esate zuen mundu mailako izateala, baina zer daude? Australianuak, amerikanuak, Sudafrikanuak, asiatikuak, daneti daude? Bai, osea, en si mundu guztiako unibertsitateak daude. Italianuak horrek izango dira hor, ezta? Asiatikuak, ez? Bai, gaina, bi urte egon geha Italian kompetitzen, eta, nahiko ekipo desente daude, hola, onak, ez da, hola, Ferrari bezalako, hola, handi bat, baina, badaude ekipo onak, baita ere. Baina, mundu mailan esate dugunean, azkenean, egia da, estatu batuetan egite dutela kotxeak, baina gero ez dia Europara etortzen, ez, kompetitziaz. Azkenean, ikasleak gara eta gastoa handia, bai. Orduan, guk hemen, azkenean, kompetitzen dugu normalean, Europa mailan, eta baita ere, Italian egoten dira bastante ekipo indiakoak. Azkenean, estatu batu eta jutea, garestiagoa da, eta gainea, haiekin hitz egiten, ekarri bar dute kontenedorez, 3 hilabete lehenago. Bai, osea, badukate lana egiteko. 3 hilabete gutxi da, lana egiteko. Baita ere ez da? Bai. Kotxia lehenu prestatu berde, bai. Eta adibidez, orduan zenbat partea zaila ez duten Montmelon? Montmelon desente ez da. Azkenean, badaude... kompetizio barruan badago 3 kategoria daude. Badago elektrikoa, gurea dana, gero badaukagu kategoria konbustiozkoa, betikoa, baino geroz eta ekipo gutxiago daudez. Industriaz dihua horre, azkenean ez da, besteak dihua, eta lehen esan dugun FSG hori de Germany, haiek dia pixkat nolabait araua jartzen dituztenak, eta ja zaute urrengo urteako ja kotxe elektrikoak bakarrik, eta gero ere bai daude konbustiozkoak, elektrikoak, hibridoak, oain hidrogenozkoak ere azten nahi dira, eta gero daude 4 kategoria horiek driverless izango zianak, piloto gabe. Driverless, vale. Dana esplikatu ondo, Driver, vale, osea, driver da, gidari, talent gabe, ez da? Gidari gabe, bai. Orduan, hori, kotxeari jarri bartzezkio kamera batzuk, sensoreak, aktuadoreak, piloto gabe bilatzeko baino, guk hori ez dako handikan, ze... Guk Euskal Herrian gaina dazkaun gidari honakin, hori igualetzeko ondo torreko, ez da? Ez. Katxila, mar. Nahi ez gidariakin jotea. Bueno, hementxe, almendra tostatu ditugu. Ingo deuna da, bertara tipulatxa botako ditugu, eta hemen garrantzitsua da, olio honetan jutia dena prejitzen. Hola zapore guztik bertan gelditzen juten dira. Guain, tipulatxa botako ditugu bertan, goxatzen utziko dugu, eta ingo deuna da, lehendabiziko reportaia ikustea jungo gea. Kantinara jungo gea, eta ikusiko zue, bertan beti gauza goxua prestatzei gea. Aber gaurkoan, ze prestatu duen, guazen ikustea. Apa Josa eta kompainia, Arturo naiz, ongi etorriak kantinara, Kasilda liburu dendan sortu berri dugun Ardo Taberna eta Jatetxera. Proiektu berri hau, Biba Ardoak, Euskal Mastizainen ardo ekologikoak banatzeko kooperatiba, eta Fedepatxa Hanko, elikadura burujabetza proiektua sustatzeko bulegoaren elkarlanetik sortu dugu, Kasildako lagunen ezinbesteko laguntzarekin. Gure helburua Donostiaren erdian topagune berri bat sortzea da, non gure laborarien, arrantzaleen, mastizainen produktuak balioan jarriko ditugun, eta nolabait eraikitzea zubi bat landa eremua eta hiriaren artean. Kantina izena eman diogu, kantina azkenean edateko eta jateko leku herrikoia nahi du, eta guk hori da sortu nahi duguna. Leku herrikoia, informala, partekatzeko eta ongi pasatzeko lekua. Hau dena gainera Kasildan egiten dugu, pentsamendu kritikoko liburu dendan, eta horrelare gorputza elikatzeaz gain gure espirituare elikatzen dugu. Kantinan espazio zoragarri batetaz gozatzen alduzue, kriston terraza daukagu, barnean baukagu ere liburu denda bat, beraz aukera ere liburuak erosteko, eta dena era informal, goxo batean, Euskal Herriko ardo ekologikoak eta bertako produktuetaz gozatzeko.
Harrera bikaina izan dugu, hilabetetan Kasildaren jatetxea eta taberna itxita egon ondotik, auzoko jendea oso gotxuz egon proiektu berria ezagutzeko, eta gainera Donostiako beste lekutatik ere jendea etortzen ari da, eta poliki-poliki bada ezagutarazten. Karta oso zabala daukagu, eta ardoaren inguruan egitarau zabala antolatuko dugu hurrengo hilabetetan. Ardo dastaketak, mastizainekin topaketak, afariak mastizainekin, kastaroak, eta bar antolatuko ditugu. Nahi dugu kantina izatea ardozalen topagunea, eta gainera kulturaren inguruan ere programazio zabala antolatuko dugu. Kantinaren filosofia ezagutu duzue, eta orain bagoaz errezeta ezagutzera. Bueno, hemen gaude gure sukaldariarekin, Ismarekin, Andorrakoa dena, eta gaurko errezeta, kuiatxoa, gaztanbera eta pikuekin osatuko dugu. Errezetaren oinarria, bada, astebetez, Ismak hartzitu duen udare tomatea, horrekin batera kuiatxoa lurrunean egosi du, eta gero baitugu Behiekoko gaztanbera, baitugu Nafarroko pikuak, ezti ozpinolioa badaukagu eta Añanako gatza. Moztuko dugu kuiatxoa, oreganoan, olioan eta biper beltzan lurrundu ondotik. Kantina, elikadura buru jabetzan eta agroekologian oinarritutako proiektua denez, sasoiko produktuekin lan egiten dugu, bertako ekoizle txikien produktuekin lan egiten dugu, eta gaurkoan aukeratu dugun errezeta, pikua dauka nabarmenki sasoikoa, ja sasoiaren amaieran gaude, eta momentu oso batean daude pikuak, eta horixe da gaur aurkezten dizuguna. Orduan kuiatxoa jada moztuta daukagu, eta hasiko gara sartagian salteatzen. Orain uda maiera honetan azken tomatekin ari gara, eta hor tomate horiei kintxi gehitzen diogu, gure beste sukaldaria egokorearra da, eta badaukagu olako puntutxoa. Asko ateratzen ari dena ere, ja gaudere sasoiaren amaiera, baina potxak dira, ziza horiekin, eta baita ere, pixkat gura harridurarako izugarri ongi ateratzen ari dena, eta piloa saltzen ari garena dira tripakiak. Eta hasiko gara plateratzen. Kantinan ardoak eta platertxoak dira gure zutabeak, eta platertxori dagokionez dena etxekoa, bertakoa, sasoikoa eta alden heinean ekologikoa da. Orduan gure karta ere oso irekia, oso dinamikoa da, eta platertxoak badira, plater erdiak ere hartzeko aukera, eta beti ere partekatzeko filosofiarekin. Eta platera borobiltzeko, Añanako gatzarekin amaituko dugu. Beno, Joseba, hemen geratzen naiz Max eta Isma gure sukaldariekin, liburu zinguratuta, hemen kantinan, Donostiako Amara Zarra auzoan, nahi duzunean, etorri gozatzera gure ardoetaz eta gure platertxoetaz. Mi esker, agur! Agur! Haupa, kuadrilla, ze gauza goxua indezuen, ze dari goxoekin, eta umore honian, ala bihar da, horrela jarraitu, eta gurian jarraituko dugu, ez da, Bikote? Bai. Bueno, urren arte, hemen, inbiar deuna betu, tipulatxak gorritu zaizkigu, ontzian sartuko ditut, eta berdin dungo dituzu, bale, Irati? Bai. Bale, oli hontan, ingo deuna da, aprobetxatu eta arraia bertan prejituko dugu. Hemen, igual birrintzeko garaian, eta genero gehieki, igual ingo deuna da, salda pixkatekin lagundu, errexo birrintzeko dena, bale? Ja, usain dana dauka, Jope, ja, eda usaitzen hemen, ea gara usaila. Zuek, kotxe egiten aizaten egin usaiak ez da ingoxok izaten igual, ez da? Eta fibra eta metala eta grasa, bai, Maskaria eta guzti biltzen zate? Bai. Bai, Bueno, leheno esan dezue, departamentu desberdinetan banatzen zeatela, ez da? Bai. Kotxe eragitzeko garaian. Zenba departamentu daude? Bueno, zazpi... Bai, zazpi sortzi. Zazpi sortzi. Zuek zertan aritzezate, zehazki? Ego txandaka ibitzezate, nola aritzezate? Bueno, sartzezan lehenen gurtian, zuk aplikatzezu nahizun tokira sartu, ez da, adibidez... Nungo goko ezuna, baina, bueno, igual danak berdina nahi badu egun... Hor ja banatu inberda. Banatu inberda. Bai. Orduan, ze aukeratu zendun da hortxe zaude? Egia esan, aukeratu nun, departamentu
ez zien hartu, eta pixkat repeskan hartu ziren. Ez, gero, hoxe gertatu zitzaizun gainean, mikatxila. Bai, beste Bezala toki pixka botako izut, launtzeko Perfecto. birrintzen. Hartu Venga, hola, ziren... errezibatuko. Eta barkatu jazu, Lanian jarri berriotik Bai. bai. Eta zuga hasi hemen almendora birrintzen, bale? Perfecto. Txerrik itxarga. Oso ondo. Bota, guain bota. Vale. Bueno, hartu ziren beste departamentu baten, pixkat repeskan, taierretik juten nahi nitzala, gaina. Eta azkenian, oso guztoko elkietz, pixkat nire karrera frustraba edo diseinukoa. Eta orduan, diseinuko gauzak iten jarri ziren, diseinu 3D, modan daola gaina bain. Eta asko gustau zitzaiten, da horre honitzen, lehen urte arte, eta aurten aldatu inaiz, eta bain gestilloko kontuak inabiltza, ekipoko kontuak, diru eramaten eta hola. Osa, organizatzen jendia. Bai, hori da. Ona, eta gestio hori, nola egin behar da? Zein berezun, erosketanak zuek itituzue, o eskola jartzen ditu, edo teknun jartzen du, edo... Mira, azkenean, badago beste departamentu bat, dala business, deitzen diogu. Azkenean, haiek arduratzen dira pixka bat, eramaten sare sozialak, baita ere web horria eta olakoak, eta babesleekin kontaktua. Guk, gure babesle printzipala, unibertsitatea da, eta haien gandik lortzen dugu finantziazioa, baina baita ere badaukagu ez zen ditugu orain, berrogei tamar enpresa baino gehiago, patrozinatzen digutela, eta azkenean baita ere hor patrizinioak aldiapun bai diru mailan, eta bai materiala, bai. Ez que hor pentsatzen deneanik, normalen, ikusten deuna kotxekarreretan, da motokarreretan, da ziklismone, bai, oza, diru gehienakan aurren ibiltzea. Orduan zuek ondo zabiltzate, ez da? Bueno, ez pentsa, ez pentsa. Baina garantzitsua izangoa, ez da? Ez nire eterozik keblar bat, ona eterozik ez dakizek karbono, ez dakizek aleazioko tubok, dirutza balioko, ez da? Bai, jutezanean kanpoko lehiaketeta udaran ikustezu alemanak top. Porsche, Audi eta holako patrozinioak eukita azkenean. Baina beti esate du ekipoan, beti agia, venga, diru gehiago behar dugu, tal, baina ez beti diru gehiago izateak esan behar du. Burua eman bertza jo asko, ez da? Bai, azkenean, dirua izateak, jakin barrezu nun inbertitu, ze azkenean, batzutan, diru gutxiagokin, badago jendeak... Ondo inbertitu erralegia, ez da? Kotxenak atetzen dituzela, bai. Vale, eta Iker, zure kasuan, zuze departamentutan zaude? Ni sartu nintzenean, nik irati pixka antzera. Ni sartu nintzenean ez ninduten hartu nahi. Eta azkenean... Ez inun, eta batian? Ez. Eta azkenean ja lortu nun sartzea, eta txasisen sartu nintzen. Orduan, nire lana pixkatzen karbono fibra buruz pixkat investigatzea, sortzea azkenean, ez dakit noiz bait ikusi ezun, nola egiten da, baino azkenean da arropa bezala jostea. Azkenean, baituzu fibrak diala tela bezalakoak, eta jartzen dira lasaina bat bezala. Bai, surfeko tablaiteko garaian bezala. Berdin-berdina. Kapa ezberdinekin egitea. Eta gauza bat, orduan, ez da burnizkoa? Ez da burnirik antxaz izan? Bai, bueno, barruan tubo bat eramateu, gidaria... Bakarrik da seguridade moduan. Bolkatzen baldin badu, estruktura izateko. Baina ez dauka. Komposizioa da karbono fibra, gero badago herrian aluminiozko deitzen dena honeycomb, dela erleen... panela, como hexagonoak, honeycomb. Inglesa asko, ikasi behar da, Inglesa asko. Aluminioa, eta gero berriz ere karbono fibra. Eta horrekin sortzen dugu, egiten dugu dana. Bai. Eta gero, urrengo urtean egon nintzen, beste inglesez, team leader. Team leader, dala pixka... Hitz bako txetzen team leader, gero euskaratu, mesedez, bestela ez giganteatzen. El jefe. El jefe, bai. Zuzendaria. Bai. Taldeko nagusi, ja. Bai, hori da. Eta oraintxe nabil, pixkat laguntzen, imaginakin, pixkat marka, ekipoaren marka zaintzen eta sare sozialak, hola, pixkat. Saltxeatzen pixkat. Ona. Bai. Eta aurtengo garraioakin?
Garraioa deitzen da, hori garraioa da, o abioia da, o nola deitzen jozue, o makina, o, bueno, inglesez nola deitzen jozue. Ba, justo horrek ez dauka. Horrek ez daka izena ez. Ez daka izen ikan. Gaurko, bueno, aurtengoa bai, jartzen diogu izena, hola, como, pixkat izen kutsuna ez, guretzako izena. Horran, aurtengoa kuko da. Kuko san, Kuko, oain bai. dela 2 urte potxo. Potxo. Potxoka bezala. Potxoka bezala Gure ona. potxoka san. Eta horrekoa Kleopatra, Bai. la Cleo. Horran jartzen diogu pixkat, azkenean da gure alaba bezala kotxea. Hainbeste ordu, Bai, hainbeste bai. mimo, hainbeste gozari, praka galdatu, une Bai, oro bai, bai. organian. Bai. Vale. Eta, aurtengo kotxea ordu nola dijoa? Asiatzeate aurtengo kotxeakin. Diseinuak nahi gara bain, eta gutxi horara urria bukaeran edo diseinu prozesua bukatuko du, eta gero ja hortikan aurrea eraikitzen hasiko ga. Eta maiatza inguruako ja kotxea prestongo. Zen izatea departamentua bat bestia izai hon biharduna, beti izango ja batzuk arrasago iten duena lana bestiak. Beti txasiz aitxo inbertzaio. Apa, Azkenean dena txasizai lotuta digoa, orduan hori da pieza garrantzitsuena. Bai, eta gainea, naiz eta ordenagailuan neurriak eta zeintzuk badian, gero errealitatean badaude aldaketa batzuk, orduan gero txasizar egon bar da lehenik eta behin dena montatzeko eta fabrikatzeko, azken neurriak dena zuzen eukitzeko. Eta zezan behar nizuen, dena jartze zeatenian montaia egiten horra arazok etorriko diare bai, ez da? Bai. Eta ez dakit, adibidez, motorra, esaten zuela bateria asko dela, horrek transmisioei bueltak eman berdio, transmisio hori zuek diseinatutakoa da, tamainok, o transmisioa ekarrite zuen, nola da? Dazkau bi motore. O alda erabili aurreko urtean diseinatutako, aprobetxatua, obetuitea aurreko urteko alegia. Leheno esan duen bezala, gure fiak esatego txasizan aldaketa garrantzitsuak egon berduela, zezin da erabili urte batetik bestea. Berdina, eta izan behar da, evoluzio bat egon behar duela alegia, ez da? Horia. Bi aldaketa garrantzitsuek iberditula, orduan izatea normalean karbonoz aldatu, edo nola ite bueno, eraikitzeko prozesua aldau ite deu, edo olakon kanbilloa, baina adibidez, motorrak oso garestiaia, eta urte batetik bestea berdinak erabiltze ditugu, edo bateriak ere bai, gaina oso, kutsatu ite be, orduan... Bertziklatu inbiar aldan neurren, bai, ez da? Bai, eta gero ere, azkenean, diru moduan ere, behar da, alik eta gehien berriz erabiltzea, ze horregat, modu honetan, diru gutxiago erabiltzen gasatze dugu, eta ekologikoki ez, impactua ere txikiagoa da, hori garrantzitsua dela, bai. Hori bai neurtzen da, o bakarrik nahi du abiadura askartasuna eta ez dakize, Bueno, proba estatiko batzuk ere bai badaude, diala design, event. Bai, design. Zure kotxean diseinua pixkat justifikatzezu, epai batzun aurrian. Bai. Zeba eraikiezuna bola, zeba aukeratu ezun motorrau, edo olako... Justifikatu inbiar da dana, ez da, zergatik nindezun aldaketa hori, ez da? Osea, ni pentsatzen dut, gehiago aerodinamika o gehiago itxatxiko alako lurrian, diseinu alako. Simulazioak eta hola erakusten eskio, eta, piskatoria, gero bai dakau Cost and Manufacturing Event. Cost and Manufacturing Event, a ber, zer da Dala, hori? Kostiak. Bai, kostia, bai. Eta manufacturing, manufaktura, pixkat, ze prozesu erabili dituzu. Bai, zenbat kostatu zaizun, ze makina erabiltzeian pieza egiteko. Bai, adibidez, zeba erabili dezun torno mekaniko bat, o tradizional bat, edo torno kontrol numeriko bat. Orduan pixkat, justifikatzea, diruakin, o zeba pieza hau zuk egin dezu taierrean, o bidali dezu kanpora fabrikatzea. Olako gauza justifikatzea. Eta, proba honen barruan ere bai sartzea, zure kotxeko karbono, sortzezun karbonoan... Bai, huella de karbono. Bai, huella de karbono, bai. Orduan, hor bai justifikatu berdezula dena. Guk adibidez lehen urteako prestatu genuen gure txasizan huella de karbono zenbazan, eta dena euki berda kontuan, unibertsitatean ez dakau dena eraikitzeko orduan adibidez Junbergea Gasteizea. Osa, subkontratakin da bezala egiten dezuela, ez da? Osa, beste taier batzukin edo profesional batzukin, ez da?
Bai. Adibidez, kontuan euki berda, Gasteizea jutegan bakoitzero ze kotxe erabilieun, zenbat konsumitzeun, eta holako gauza. Eta adibidez, kotxe bat, bueno, bukatzen da nian ja, lehiaketa egiten da, ze gertatzen da kotxe horrekin gero? Normal. Subasta bitea? Bueno, o talde hon batek adibidez Red Bull etortzea eta eraman iteu zuen ingenieritza lana? Keba. O zein da helburua? Azkenean, leheno esan dugun bezala, alik eta pieza gehien berriz erabiltzea, gero batzutan, badagoenean urte batetik bestea aldaketa oso handi bat, serioa ezin diala pieza erabili, unibertsitatean jartzen dira kotxeak pixkat, esposizio moduan, bai, eta, eventuren bat edo baldin badukagu, baita ere, kotxea eramalizateko, eta jendeak pixkat nolabait ikusteko zer den. Imaginatzen duzu igual sekulako kotxe bat, baina azkenean ez da inandia. Kar eta Formula 1 baten tarteko bat? Formula 1 kompakto bat izango genuen? Bai, Formula 1 kompaktu. Baina, Formula 1 oraintxe dia 6 metro bider bi usteet, eta gurea da iru bider bat terdi. Bueno, bai. Orduan, igual, Formula 1 ikin de txasisa, iri ez bagin neurria, Iker, zen ez egin. Baina ez da, txasisa, gehi... Vale, gehi gurpila, gehi aleroia, gehi... Bai. Vale. Gauza asko daude. Eta bateria, adibidez, hor bateriak nola kargatzen dira? Bateria horiek zer dakazu? Zirkuituan kargatutuko, gasolina sartzean bezala, baina hueltatzen, gastatzea, nola kargatzen dira? Hori iratik ondo daki. A ber, irati bota. Badazkau, eroste ditugu bateriak, eta guk sortu berdeu sistema guztia bateriana, eta ez da kotxe elektrikoan berdina, piskat ez berdina. Zuek jarri berditu zuen linean da jarri eta... Bai, guk sortu berdeu dena. Guk erozte ditugu bateria normalak. Supermerkaura jun da pilak erostean berdina. Baino txinan. Horia. Vale, eta ze izango ja, bateria normala dira o litiozkoak izango ja? Litiozkoak, bai. Ion litio. Bai, litio. Baratxuri gehiago... Ni uste nahiko da kaula horrekin. Nahiko da kaula horrekin. Eta hau, pixkat gehiago... Horrek itxura ezin hodia segak. Bai, ondo esatzen. Hori ere guain sartuko dugu bertara. Bai. Beitu. Autosta baten gainen jartzeko ere, Bai. Ingo etena da, horrea bota, eta goxatzen jun. Eta giro bukaeran ingo deuna da, ja, arraia bota hordazkan zuku guztiakin, eta hoire bukatu. Vale. Eta, lan asko aurreatu ditugunez, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gehan, eta gero bueltaina txirla bukatu, eta arroza bukatu. Bueno, eta, zehazki ingo deuna da, hori joa jun, eta ikusiko zue, de paz. Zeleku txukuna. Daneti daka eta lana bertakua eta goxua eta surfiteko ere, bai. Goazen ikustea. Kaixo, Joseba. Apa. Joseba eta Negea, Orion gaude, eta gaur De Paz gure proiektua aurkeztuko dizuegu. De Paz 2017ko abenduan ireki genuen, eta Joseba eta ni gaude proiektu honen atzean. De Paz sortu zen, 2011-2012 urteetan bidaiatzen egon ginen, eta Australian bizitzen egon ginen. Eta justo gu bizi ginen tokian zegoen liburu denda bat, kafeteri txiki batekin, eta hasi ginen ikusten nolako negozio edo kontzeptu ezberdinak, eta ja hasi ginen pentsatzen nolako zerbait hemen polita izango zala irekitzea. Eta De Paz da Australiako hondartza baten izena. Da kafeteri eta denda bat, eta aldi berean dakagu patio oso polit bat, non hasieratikan eventu ezberdinak ditugu, ditugu yoga, kontzertuak, zeramikako tailerrak. Guk De Pazen balio handia ematen diegu produktu txikiei eta produktu artisauei. Josebak eskuziten ditu tablak, Celsius marka da beria, eta orduan hasieratikan arrazoietako bazan beretzako eskaparate moduko bat eukitzea. Eta eskaini nahi duguna da esperientzi oso bat bezala. Dendara etorri erosketak itea eta zerbait hartu alizatea, edo zerbait hartzen egotea eta dendako gauza polit bat etxera eramatea, eta aldi berean eventuetan parte hartzea ere bai. Dendan dakagu bai neskentzako eta bai mutilentzako arropa eta osagarriak, eta uda honetan hasi gea sartu ditugu baita umeentzako arropa eta osagarri gutxi batzuk. Marka ezagun batzuk baditugu, baina beste batzuk ez dira hain ezagunak, gustatzen zaizkigulako marka pixka minoritarioak, eta gure produktu edo marka propioa dakagu ere bai gure diseinuekin.
Bueno, denda ezagutu dezue, oain kafetegia erakutsiko dizue Josebak. Orain kafetegiko txokoan gaude, eta esango dizuet zein den gure eskaintza gastronomikoa. Batez ere, gosarietan eta askarietan oinarritzen gara. Bertan aurkitu ditzakezue tostadak, boulak, irabiatuak eta bestelako produktuak. Baina hori bai, gure helburua menu honekin produktu naturalak, osasuntsuak eta onuragarriak eskaintzea da. Eta oraingoan, bi adibide egingo ditugu askarpone tostada eta asai bol bat. Asai bolarekin hasiko gara eta hasteko esango dizuet zer den asaia. Asaia Amazoniako fruitu bat da, gurila birrinduta eta izoztuta etortzen zaigu, botere antioxidatzailea ditula, eta oso senungarria dela. Eta horretaz aparte dakagu koko birrindua, granola guk etxean egiten duguna, marrubiak, platanoa eta abiak. Boule egiteko asai plaka hartuko dugu izoztuta, birrindu egingo dugu, eta geratzen zaigu latu baten masa izango balitz bezala. Eta hori basean jartzen da, eta basearen gainean, asaiaren gainean, beste osagarri guztiak ipintzen dira. Dakizuenez, pasen saiatzen gara bertako ekoizleekin lan egitea eta bertako produktuak edukitzea. Asai bola eginda dakagu dagoeneko, eta bain mascarpone tostadekin hasiko gara. Lehenik eta behin, ogia txigortuko dugu, jakin dezazuen ogia ore amaz egindako ogia dela, eta, bueno, txigortu ondoren, mascarpone gazta jarriko dugu gainean, eta horren gainean, lehenago erretako tomate txerri batzuk. Txerri tomateak belar aromatikoekin erreta daude, eta ondoren, intxaur txiki batzuk. Eta tostadarekin amaitzeko, piper beltza jarriko dugu gainean. Bueno, Joseba, espero dugu gure bi proposamen hauek gustatu izana, eta badakizu, hementxe gaude, Orion, de pasen. Eskerrik asko. Agur! Aupa, Joseba, aupa, Ane, eta ze lekutxukuna dagazuen, ai ama, ezin hobia, umeekin, zako erropakin, haundintzako, tabla, jateko, irakurtzeko, eta gori jon, opa, gora horio. Bueno, horrela jarraitu goxatzen da bertako historik erabiltzen, zorionak, benetan. Gurian jarraitu berdu, betu goxatzen nahi zait, eta hau jun behar naiz beti botatzen ez lehortzeko, risotua. Arroza inda dao, hemen dikan parea minutua, botako eta arraia, eta hoi ja bukatu ingoa egiten. Hemen txeda hoi irati, batzu ja pikatzen, eta zuk alioli bat ingo zu laguntzeko, bale? Oso ondo. Botako zu berta baratzuria, arrautza, eta ikutu berde bat emango jo, ja hemen perexila, hor perexila, eta horrei perexil pizka botako jo. Osto batzu bota, eta gero birringailuakin ja birrinduko dira, bale? Bale. Bale, bihar dezuna da hor. Olio pizkat, eta gatza bai. Hemen dazkazu osagaiak, bale? oso ondo. Ezin hobe. Bale, ba. Bueno, leheno bateriakin gelditu beha. Azkenian bai linean da ez dakitzen, baina kargatzeko zeiten dezue, kargatzeko. Ba, entxufe normalea entxufatzeak hau. Vale. Bueno, hortazkau pare bat gauza, iteitunak los chispas. Vale, vale. Entxufa baino lehenu hau, baina gero normal dakau kargatzea. Ados, hori normal, orduan. Bueno, eta, ez dakit, bueno, konbentau pixkat hor, bigarren gehatu zinatela momelon, nola izan zen lasterketa hori zehazki? Jo, kristona ez genuen espero, Ez. egia esan. Ni, Ez duen espero ze, bigarren postu hori lortzia? Igual, hirugarrena bai, baino... Bueno, ni hori ere nun espero egia esan. Ze, premio banaketan hasi zian, eta ni lagun batzu, bueno, afaia prestau genuen, da zagen, bueno, ba, guazen dutxa, da gero ja juko afaia prestatzea, da dutxan geuden bitartian, ez datik ostra, igual irabaztiak haula, ez dakizei korrika etorri, da hor joan ginean korrika, Bai. dena zeharkatu genuen sprintian, da iritsi, da sorpresa handi eraman genuen. Ze gainea, esan zutenean, hirugarren postua, esatu de lehenengo hirugarrena, gero bigarren eta lehenengoa. Orduan, hirugarrenan ez egotean esan genuen, pues, jazta. Ja, Juntza baten bigarrena, jode. Eta kiston sorpresa hona orduan. Bai. Vale, eta esan nun, Bazkaia prestatzen nahi zinala. Ze prestatzen dezu olakotan? A ber, hemen gaudela gaur Bazkaia prestatzen bai. Denetik. Uretatik pasan abazu, erraskatik anesku garbitzea. Bai. Uzaiak entzeko. Denetaik. Egiten dugu, a ber, plato estrella nik uste dela
kostillak, ez da? Kostilla, bai, barbakoak gaula. Estia eta mostazakin, bainatu Bai. da, eta bizkat pimientakin. Jope, Hori asko gustatzen zaigu. earra. Baina, karo, hori egin behar da 30 pertsonantzat, orduan baduka telita hori, horrek. Eta zenek hartzen, hor dago beste team bat, Claro. zein nahi tokatzen zaio zu Badago galdazia. team cocina eta team teknikos. Vale, Orduan, vale. Bai, baina biak dira, Osea, garrantzitsuak. Eta gaina, esan behar dugu, kompetizioko menuik oberenak egititu. Bai. Osea, hortan bai, podio, no, aurrena. Vamos, lehenengoa, bai. Beste ekipotakoak gerturatu iteia Bai. dena. Ona, ez duen gutxi espero, hemen Euskaldunak ortzea, ez da? Bai. Beste ekipotakoa ze, igual janari azkarra jaten, da ez dakiz eta zure paella, kostilla... Bai, Este pizzak, makarro, Ze ona. makarroiak igual, hasta oso elaboratua ez. Gutxi, eta... Bai. Bueno, eta aurten, nundak azueleiak eta lehen urtean momelon izan zen, aurten nun tokatzea. Guandikan ez dakiu, urtarrian ikusiko eu, baina, bueno, Bai. Bota pixatola. Urtarrilan izatea. bai, iteitugu azterketa batzuk, sartzeko Vale, lehiaketa hau pikau da? ezberdineta. Sola botata horre birrinduko. Vale. Esan, nundak azu orduan, azterketa, Bueno, online dia azterketa, baina da egun bat, eta igual goizeko 8:00 gaueko 9:00 den azterketak iten lehiaketa ezberdinetakoak. Bai, azkenean, Europa no, maila no, badaude... azterketak egiten Claro, lehiaketa. bai, hori ez dugu esan, gu aurten adibidez jungea Holandara eta Barcelonara. Bai. Baina, badaude kompetizioak, adibidez, Italian, Alemanian, Suizan, Frantzian, Portugalen, oza, kompetizio asko gaude orduan, zuk bai zure presupuestoakin eta bai zure emaitzekin, altzea batea edo bestea jun. Orduan, udara osoa dago egutegia, aste bakoitza da kompetizio bat. Baina normalean ekipoak juten dira, 2 edo 3 igual gehienez kompetiziora. Vale. Eta urtarrilean egiten dira azterketak, como pro acceso bezala. Bai. Orduan, hor juten dira, nota hoberen ateratzen dutenek. Horia. Eta, bueno, ingenieritzako galderak izatea gehien bat, gero ere bai lehiaketa beako galderak. Eta, bueno, batzutan irakaslea ere ez daki erantzuten, galdetze egoena. Orduan, ondo, kaliten batzu eso gero ondo, ez da? Horia. Eta ze oso galdera saiak izaten dira, oze? batzutan bai, adibidez, urte baten galdetu zuen traktore batekin kaballito iteko ze martxa sartu bertzan. Hori beti primera, no? Kaballito beti, sí, primera, gero ya... Bai, denetik galdetia kae. Bai. Ai, ama. Bueno, eta irrikitan nengo zete guen ja, ze kotxia erosten hasi behartzeate, o zein da inberdiztu zuen lanak? Lehenengo diseinua. Barkatu, eske honekin ez dut birrintzen. Osea, lehenengo diseinua eta diseinua eta gero hasi gehi historik erosten, ez da? Horia. Vale. Bueno, eta zuek puri-purian zabetela automobilismoan, beti kezka hori izatea. Kotxe bat eosine eta zer osi behar deu. Bateriazkoa, hibridua, gasolina, gasolia... Egia zan ikusita elektrikoan, etorkizuna, Nik esango nuke hibrido enchufable, igual Bai, hobeena. igual enchufable, hobeena, bai. Iritikan hibridoa erabiltzeko eta hemendikan lanea juteko, azkenean, merke ez, gratis ateatzen zaizu, kargatzen baldin badezu ordua proposean, eta gero, bidaia pixkat luzeagoak egiteko, motorra erabiltzea. Claro. Nik uste Eta gero bateria horiek nun bukatuko duen da zein godeun, bateria horiek guztiakin, hori pixkat kezka datorre bai, ez da? Badaude proiektuak eta badaude enpresak erabiltze, egite dutela bateriak birziklatzea eta beste bizitza bat ematea. Eta, egia da, ez dala baindikan, ez da, igual, emaitza argirikan, baina, badaude proiektuak, Badaude. Bai, birtziklatzeko, eta... azkenian gauza batekin aurra egiten dugu, eta bestiakin atzea. Bakatxik lamar, orduan, beti azken aldin, zer jerosiko, zer da hobena. Ose ateatzea ekonomikoena, gero patrikan behitu behar da, baina gero ere bai, naturan, behitu behar dugu, azkenian danan behitu behar dugu, ez da? Bai, ez da...
Ez da erresa, bueno, erresa. ez da hori argia etorkizuna, baina nik ere hibridoa esango nun. Bai. Bueno, Bai, hemen bai. behitu ze gauza jarrain daun, eh? Bo. Nik hibridua indet hemen. Txirlak, sapuakin, eta alioli pixkare jarriko jo. Bale, hola, iriki berri, ingo deuna da hemen. Zuko pixkate bai honena gota, horrela. Bale, Polines. txura Ze ona. erratuik, eh? Bai, bai. Eta historia bukatzeko, Ali. hola, alioli pixa garriko zio. Ja, hoi gutxi balitz, taka. Bo. Gaur harrain dek, esplikazio gabe. Esplikazio gabe. Bideo bat ikusi nun, Bai. nola egiten zan, eta Bideo bat ikusi guan, daia Bai. hor gatu itzan. igual zu bateatzen zinan. Bai? Bai. Ez guan izango la txurrituak indadola. Bai, eta zultoa txiki. Bueno, bukatungo jau saioa, bale? Bueno, Aizu, bikote. Joseba, ekarri hasteko eta behin. duzu opari bat, Esan. kamiseta bat, eta hemen Oh, kotxeakin. ze ona, Gainera, pixkat, hainbeste ingelesa, eta pues, pixkat formula bat, dala aerodinamikoko draga, Bai. zu kotxean zaudena eta edo bizikletan eta emate dizun Jasotzen haizea, honekin kalkulatzen da. Osea, que Vale, gero... vale. Ze polita. Mila esker. Oso ondo. Placer bat bikote. Bai, Eskerrik Eta asko. jarraitu horlanian, gure auto Berdin. azkarro hobeto eta seguru okuteko, ados? Bai, hoize. Bueno, agurtu gendia. Agur. Aio. Aio.